Irazola naiz, Elorrion sortua, beraz Bizkaian, eta 1982an nire burua lanieran ikusi nuelako, nire kide batzuk atxilotu eta torturatuak izan zirelako, ba, iparaldera etortzea erabaki nuen. Beraz, etorri nintzenetik, jadanik hemen frantses administrazioaren jarrera oso negatiboa zen. Hau da, jadanik gerora askoz ere erreskiago ikusi izan den kolaborazio eta jarrera erasorkor hori abiatua zen, eta orduan ba, guretzat mundu berri batetara etortzea zen, baina hala ere nik erratzen dutena beti, nonbait privilegiatua gara hortan Euskal Herrian, Euskal Herrira ere, Euskal Herrian bertan ieslari. Beraz, etorri nintzelarik ez nuen inolako paperik, eman zidaten errepize delako bat, eta horrekin behar izan nuen lanean hasi, lana bilatu eta beste. Zuertez hemen lan egin izan dut, nirea den irakaskuntza alorrean, eta ibilbide honetan ba, gora bera handia bizi izan ditugu. Jadanik etorri eta urte batetara gal erakundeak ba, bereak egiten zituen, ez? Eta hasi ziren atentatuak, hasi zen nonbait errepresio oso gogorra. Gogorazi besteari ez da 27 erailak bizpahiru urtetan, eta horren ondotik etorri ziren kanporaketak hirugarren herri batzuetara jendearen eramateak kanporaketak ba, bai Ameriketara edo Afrikara eta beste, eta gero ba, guretzat bizia oso oso gogorra izan zen. Orduan, momentu batez, ba, behar izan nuen hori, gorde, zeren nire, hor berri zeren nire buru arriskoan ikusi bain nuen, eta momentu batez atxilotu ninduten ere, behar izan nuen Parisen gartzelan beste lau urte pasa, ondotik zigor bikoitza ezarri zidaten, hau da gartzelatik atera, eta asinatu ninduten Frantzia herrialdean, oso baldintza gogorretan. Hau da, gartzela handi bat bezalakoa zen. Epaile batek ez ninduen kondenatu, baina bai orduko barne ministroak, ez? Inolako arrazoerik gabe. Han ba, ez genuen lan egiteko eskubiderik, ez genuen seguritate sozialik, eta nonbait bertako edo familiaren elkartasunari esker bizitzen alginen. Orduan, egoera horri buelta emateko, nonbait guretzat beti izan da gure kolektiboan alako ibilbide bat, eta ibilbide hortan beti pentsatu izan dugu beti behar dugu aldarrikatu Euskal Herrian bizitzeko eskubidea. Eta hori dela eta, ba, 1985ean, bi urte berantago, erabaki genuen ieslari andana batek etortzea Ipar Euskal Herrira eta hemen bizitzeko eskubidea erreibindikatzea. Hola, geroztik hemen gaude, inkianka, paperik gabe, nonbait herritar europarrak izanik ba, erdi eskubide batzuen jabe, eta askotan ba, gogorra da ez, bai ez ikasketetarako edo baita ere medikoaren gana joateko edo betaurrekoak erosteko edo baita ere telefono mugikor bat erosteko papera behar ditugulako, ez? Hortan ibilbidea gogorra da. Guk kolektibo bezala ez gira gaurkoak. Gu inskribatzen gara herri honen bere askatasunaren goxe horren bide bat atxemaiteko borrokan. Eta beraz, gu badakigu garela azkenengo belaunaldia, izan dira lehenagokoak, pentsatzen dugut jadanik ba, izan zirela gerla karlistetan, izan zela ere gerla zibilean, eta gu gara ba, borroka luze honen adierazpen, azken adierazpena, azken belaunaldia. Momentu honetan, ba, hainbeste urte ondotik, hainbeste gora bera ondotik, pentsatzen dut badela aukera bat. Uste dut azkenengo bizpahiru urtetan aukera batzuk ireki direla. Pentsatzen dut herri honek badituela posibilitateak urteetako eta nonbait hamarkadetako saminari eta sufrimenduari aterabide bat atxemaiteko,
Etorduan guk ere ieslari kolektibo bezala honi atera bide bat atxemaiten soluzioak edo eta proposamenak egiteko eta emateko prezgira. Euskal Herrian gaudela eta alde horretatik uste dut abantaila handi bat dela. Jadanik integrazioa egiten da bizizaren tokiaren identifikazio bide batetik. Oden, identifikazio hori berezkoa da Euskal Herrian gaude. Eta beraz, hizkuntzaren ala bat, hemengo bertan mugimenduan, kultur mugimenduan, euskararen inguruan, ikastoletan edo eta aldarrikatzen diren mugimendu sozialetan, horietan parte hartzeak, ba, niri bederen pertsonalki ateak ireki dauzkit, ez? Eta alde horretatik, ba, ez dut zailtasunak ikusi. Baina hori jendearen arabera da ere. Nik atxematen dut jende asko eta asko ba, zaitasunak esan dituela, ez duela inolako inolako laguntzarik izan, alderantziz zaildu egin zaizkiela gauzak, nonbait bere konpromisuan eta bere engaiamenduan amore eman dezan eta nonbait bere nortasun ideologiko hori ukatu dezan. Gure inguruan beti izan da manipulazio handi bat egina, ez? Azta antzi behar, jadanik 1977an egon zela amnistia delako, ez? Amnistia berez ezena izan mugimendu bat non eta Franco hil ondotik eta erreformaren garaian egokitutako ate bat ireki zen. Baina ate bat nire ustez faltsuan ireki zena, hau da. Berez herriak dituen nahiei eta aldarrikapenei bide eman gabe nahi izan zen errepresioaren espresioa garen gu ieslariak eta presoak nonbait horren marmita edo lapikoaren presioa jautsi, ez? Eta nonbait ez da harritzekoa. Denu badakigu Franco hil ondotik milaka eta milaka ieslari espainol, oroar, estatuan zirenak, itzuli zirenean, jendeak sentitu zuela normalizazio egoera bat bezala. Guk, edo zen modutan, gure kolektiboan ez dugu irakurketa faltxorik egin dadin dugu nahi. Hau da, ez da egunen batez ieslari batzuk gauzak hobetzera joateko, egun batez hegoaldera joateko urratsa egiten badute, ez da horrekin errana, afera konbondua denik. Guk inolaz ere ez dugu nahi, gure seme alabek, behin eta berriz, han arazoa daudelako eta arazo politikoa bide ezin zailako eman, berriz itzul daitezen. Orduan, horregatik erratzen dugu guk, herria dugu arnaz. Zer, ez digu, ez espainola estatuak, ez frantxez estatuak guri gauzak konponduko. Gu beharko ditugu konpondu. Eta gu konpondu behar dugu norekin. Ba, erritik atera garen ez, erriarekin beharko ditugu konpondu. Orduan, guk uste dugu alde horretatik beharrezkoa dela denon implikazioa. Ez da antzi behar, baina egoera batzutan oso larria dela. Hau da, guk hemen gutxi gora bera, gehienok egiten dugu bizitza bat, zaila baina karrika bizigarenak gaude hemen. Baina badirela ieslarien kolektiboa oso zabala dela. Badirela ieslari batzuk ezin dutenak zangoa ezarri karrikan. Badirela ieslari batzuk Ameriketan edo eta Afrikan edo nozumaitokitan urteak eta markada daramatenak. Haien egoera larria da. Eta uste dut, nornaik Ipar Euskal Herrian eta bai Ego Euskal Herrian ezin dula egon lasai ikusiz egoera hori ez dela konpontzen. Horregatik denon afera da, ez da bakarrik ieslarien kolektiboarena edo ezkerra bertzalearena, ez da herriarena da afera. Normalizazioa denen esku eta denen partaidetzarekin entorri behar delako.